Badakizuen hor naizen. Jakina, Poti Martxelon. Adiskide asko ditut. Txirri, mirri eta txiribiton. Hirukote xelebronekin beti naiz pozik egon. Serafina, Fermintxo eta Serafin, hori bai dela gizon. Eta nik bihotzez maite dudana, Amona Martxelon. Beste batzuk ordea, hobe urruti edo inon, erroke eta xilipurdi. Ez dira garbita hon. Eta guzti hoiekin parada nahi baduzu, ikusi bat Dondon Kikilikon. Iepa lagunok, zer moduz, Dondon Kikilikon eta hainbat gauzekin gainera debuluzon eta pasaizo berri bat gaurko honetan eskainiko dizuguna, baina lehen da bizi, gaurko honetan gauza harrigarria gertatzen zaizkigu geure honetan eta itxu kantari bat etorri zaigu, beraz, entzun eta ikus. Debalde etorri nintzen eta debalde noa, dagoeneko prest daukat hilerriko zuloa. Dagoeneko prest daukat hilerriko zuloa. Kirie leixon luzea, kantu lehor zatarra, eguzkia badoata, egin bezalan garra. Eguzkia badoata, egin bezalan garra. Baina, oso ondo kantatzen du. Seiten dugik hemen Placido Domingo eta horiek baina beto kantatzen du gizena. Eskerrik asko. Baina, nola bilemen kalean? Zerbaitetik bizi behar, hola, kantatzen, kalian, eta hola, bestela hemen ez zeok, Irrikontxo, isi bada, Jose Mari Paragirre izango! Eta nola ezagutunak ba? Nola ezagutu hodan? Ni oso kultoa naizelako oso azkarra! Iez alaiz ba, Mirri Pailazo Kristena? Mirri Pailazo Kristena? Ez jauna! Ni Mirri Karusini naiz munduko kantaririk onenetakoa! Begira, entzun! Ez zertan ari geiz, Mirri? Bada, hemen hain dau, Jose Mari Paragirreri demostrazioko eskol bat egiten egin atzaiok. Ezta? Ez da dakik Jose Mari Paragirre horren dara egun urte. Hiluela. Jose Mari Paragirre? Bai, honeko hau, Mirri. Imanol Lartzabaldu kantaria, kaixo Imanol. Ondo. Lasai. Imanol, Lasai. Gauza bat esango diatuko Nekin lasai, motel. Nire kantak etxeskia bat gustatzen oso, baizik kantatzen. Nola ba, zergatik ba. Desastre desastre. Baina zertan ari aiz. Etxean nagoenean beti, Imanolen disko bat entzun berdiat, orain zer, Imanolen disko bat entzun berdiat, Imanolen kanta, Imanolen kanta bestia, eta orain nolakoak esaten, Mirri ez jarri hola. Egia du. Txantxetakoa zen da. Hemen aigaitu ba lagun artian da hola. Kantatzen da bakik, ba. Baina Euskal Herriko guztien aurrean farregarri utzen hauke. Ez ba, nola farregarri. Barkatu ingot, gauzatxo bat egiten badiak. Ingo diak, nahi deken guztia. Bai, Ikeskatzen badiak, ingo diak. Eskutxoen kanta. Kantu hori nahi dek? Bai. Hori erresa den, etza motel. Ea kantatu. Nahi deko hain egitea? Horaintxe bertan. kantatu bai. Botako jat. Tira ba. Eskutxoe jodute kriskitin kraskitin. Eskutxoe jodute kriskitin kraskitin. Aizeak iribiltzen dabil mariziki.
Hala morena dabil mariziki, eskutxoe jodute kriskitin kraskitin. Behat txikiak ez du txakurrak aiene, behat txikiak ez du txakurrak aiene, ez zinean da pintxo ez kanpo ez barne. Ai, oi, ei, ez kanpo ez barne. Behat txikiak ez du txakurrak aiene, behatz nagiaren zatori erraztuna, behatz nagiaren zatori erraztuna, doinuak tinkatzeko urrezko txuntxuna. Hala morena, urrezko txuntxuna, behatz nagiaren zatori erraztuna. Behatz zuzena dugu begiaren lagu, behatz zuzena dugu begiaren lagu, itxas gaina oinu txiki igaro dezagu. Ai, oi, ei, igaro dezagu. Behatz zuzena dugu begiaren lagu, eskuak eskuekin txalo pintxaloka, eskuak eskuekin txalo pintxaloka, zeruan hasi dira izarra saltoka. Hala morena, izarra saltoka, eskuak eskuekin txalo pintxaloka, eskuak eskuekin txalo pintxaloka, eskuak eskuekin txalo pintxaloka. Reggae superguai, Imanol! Eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Imanol, dondon kikiliko nahi etortzeagatik, benetan. Ba, enizuei eskerrik asko, baina orain gauz bat eskatuko nizuke nizuri. Benetan, hola, bihotz-bihotzez. Niri? Bai, zuri. Eskatuko ba. Benetan istima handia diat, eta nahiko nuke nire urrengo diskan Bai? ik parte hartzea. Posible bada, Bakit, benetan lanpeturik agoela. Bai, egia esan Ez dakit, oso baina- lanpetutan ebilek, etxegia denbolarik esango, nik ire urrengo diskoan parte hartzea. Nerian, bai, nahiko nuke ba. Bai, baina Gaina- esekiat oso lanpetutan ebilek eta gaina jende guztia izaidak eskean eta esekiat denbolarik izango te dudan. Mirri, laguna gatzuk, ez? Ederkin, Imanol, ia izelako, aterako diata esti pixkat. Esan ze kantatu behar dudan. Ba, egia esan, ez da kantatzeko. Aiz? Ez. Nola esan diaten, hola lagun batzuk esan diate, hola isil-isilean, oilarraren kukurrua oso ondo egiten dekela. Ba, hori nahiko nuke irakin. Kukurroko, ikuste alduzu zuek Mirri Imanolen diskoan hori ginez? Ez da gizte piura emango duen horrek, Kaixo, Libe? Kaixo, Nogotarra zarazu? Durangokoe. Durangokoa. Eta Durangotik etorri zaizkigu, Koikile, Elisabete, edo Eli, eta Glori. Gauzatxo bat, zuetatik nor da hemen aurra? Zuzaitu aurra? Bai, Ala jaina, zen urte ozkezua? 8. 8 urte? Bai, Neska? Eta ze magarren mailan zaude? 3. mailan. 3. mailan? Gezurretan nahi zara. Glori, seguru? Bai.
Bueno. Libe, ze kantatuko diguzu? Durengo muskaldut. Ea ba? Durengo muskaldut emaina ezen gora. Durengo muskaldut emaina ezen gora. Zakurzula jasina ze purizaz gora. Aizala da, purizaz gora. Txalo bat! Beraz, talde batean Durangorrak izango ditugu estreineko aldiz, eta hirugarren aldiz geurekin Zarauztarrak. Eta Zarauztarren iratxoa oiana dugu, eta zein salsa eta zein pika, Txiribiton, iresku. Txiribiton! Sartuzkoak. Zarauztarrak garbi da beraz, salsa taldekoak izango zarete, eta Durangorra berriz, pika taldekoak, eta Txiribitonen hartzatxoren lehenguzu propioa liberentzat. Badakizue azken aldi honetan, temporada honetan arrantza garaian gaude, eta erreka bazterretan ikus, honelako gauzak erruz ikus litezke. Nolako ideia bikaina izan dudan, gaur arrantza egiteko proposatu dizuedanean, Baina nik esan dizuet gaur hona etortzeko eta. Bai, baina nik bere alaxe baietz esan diat, Ez esan esaken? Tira, utzi ditzagun lerdokeriak, birri. Baldakizu ez prestakuntza egin behar diren arrantzan behar bezala egiteko. Baina zeuzde, tonto naixela, babo naixela, ala! Ni oso arrantzale honan hauk, Oso arrantzale honan hauk, Ziura horretik handiena ni honek harrapatuko ditu dala. Tarritzekoa. Sardinari txikiena ere, ire onduan oso handia baituk. Nola esan duzue? Eskailu baten itxura daukala. Bai, ikusiko duzue bada eskailu honen nolako arraiak harrapatzen dituen. Esan dizuet, ni naizela... Ia izela munduko arrantzalerik onena, entzun diagu. Hori, honentik ebazikiu. Aizue! Zer? Badut ideia bat. Ez diazue sinisten, ez da arrai handiak harrapatuko dituanik, Segatik ez dugu frogatxo txiki bat egiten. Gaur, norberak harrapatzen duena besterik ez du jango. Ez bestelako meiketakorik, ez bestelako baskeririk, ez bestelako afaririk. Ze iruditzen? Ze? Merienda... Ez da bestelako meriendarik ere. Negati, konforme. Uste du gaur baraurik egon beharko duzuela. Tira. Ea! Guaz. Ufa. Norberak harrapatzen duena besterik ez, Ni behintzat gaurkoan ez dut baraurik egon beharko. Begira. Baraurik ez dut egon beharko, baina erregimen gogorrean bai. Horrekin, hor txiki bat entzate ez daukak. Ze, agian nik hau muño txikia hartuko duk orain dio. Ze, txikia da, ez da? Bai. Uretara itzuli beharko nik. Legiak ziokorren txiki dienak buten behar direla. Sentitzen diat, botxo, agur. Txiribiton ez zerbait hartu dik. Tira, Txiribiton. Arrain ederra. Bravo, Txiribiton. Bueno, hain ederra... Arrantza politia indik Txiribitonek. Txiribiton, baina arrai hau ez dukona, Ez da jateko aproposa. Egitan esaten diat. Gusto txarreko bat dugeta. Bai. Ez, etzeo botatzeik esan dugu norberak hartzen duena jarin behar dula. Beraz, nahiz eta gusto txarrekoa izan, jatera. Koskain ziotek! Eta, ara nolako pisua duen ene maretago Eta ez dizuet bat ere mango aiei. Leoi kontu eskapatu intxaidak. Bai, hemen da, ara kontuz. Daukat, ez dizuet bat ere mango. Baina, zer da? Hau birri, ire gaurko janaria. Lehen hanka sartu dut, eta hanka sartutagoan atera egin behar izaten da,
Aipatu dut erreka bazterretan horrelakoak erruz ikus litezkeela, baina ez da egia, txirrimero eta txiriton bezalako arrantzaleak oso gutxitan suertatuko zaizkizue. Orain artekoaz gaitezen eta zabalditzagun Debuluzoneko ateak. Eta Debuluzonen salsa taldean kolore horiz, Zarauztarrak, Miren Atorra Sagasti, Inigo Azkue eta Margari Larrañaga. Eta pika taldean berriz, gaurkoz lehenengo aldiz Durangoarrak, Koikili Agirre, Elisabete Agirre eta Glori Erdoiza. Tira, Margarik bere lehengo gaiarekin jarraitzen du, esaera zaharrak eta txiste berriak. Lehenengo galdera, esaera zaharrak dioenez, zer gertatzen da katurik ez dagoen etxean? Xaguak, nagusi. Ez da horrela. Ez da ziria. Xaguak dantzan. Xaguak dantzan, zuzen! Zer esan nahi du esaera honek? Bakoitzak bere astoari egiten dio arre. Bakoitzak bere arazoa konpontzen dituela. Zuzen. Suerte txarreko personak esango lukeen esaera hau osa ezazu. Gezurtiek zer duen merezi? Egia esatean ez sinetxi. Egia esatean ez sinetxi. Zuzen, konta iguzu txiste bat. Behin irakasle batek esaten dio momentuko eskarra bati, zuk zenbat ezur dituzu eta 208 esaten dio eta. Hai kaskagorra, enien esan atzo 207 zituela giza gorputzak eta. Bai, baina gaur goizean oliba ezur bat irentzi dut ordea. Zer esan nahi du honek? Doroteoren etxean garbantzuak egan. Ziria. Ziria! Ze konseilaritzatako burua da Milagros García Crespo? Kultura. Eusko Jaurlaritzako ze konseilaritzatakoa da Milagros García Crespo, ez da kulturakoa, ekonomia sailekoa. Ze musika tresna jotzen du Nikanor Zabaletak? Gitarra. Ez. Pianoa. Ez. Eskusoinua. Ez. Arpa jotzaile trebea dugu. Zein egunetan ikus dezakegu Atrila musika saioa? Este azkena? Ez. Larumata. Larumata, zuzen. Nola du izena eta azken galdera da, mundu osoan gertatzen denari buruzko erreporteiak eskaintzen dizkigun telesaioak? Munduan zehar. Munduan zehar, zuzen. Beraz, guzti hauekin, salsa taldeak 6 puxtarri ditu berekin. Gehiago, 7, ederki. Eta Durangoko taldeak Glorik aukeratu den gaia erreposteria. Lehenengo galdera, katu mihia egiteko behar ditugun 3 osagai. Bai, arratzak, uruna da azukeria. Zuzen. Mozkortxoak zer ez egosten dira? Orio bero baz. Egosi? Bai. Bai, orio baz. Egosi? Ez da zuzena. Mozkortxoak? Bai. Ez. Enbidirez, uregaz da koina pizkategaz, azukeraz, irakin antxe sarten bidirez. Lastima da, baina mozkortxoak ez dira egosten, Glori. Frijitu egiten dira. Frijitu, el palelenutan? Ziria genuen. Erretzebretik. Ai! Intxaur bizkotxoari limoia bota berratzaio? Bai ala ez? Bai. Ez. Bueno, segidan esan didazulako ontzat emango dizut. Borondate honaren ikuspuntu. Ijitu bezua egiten hasteko, gorringoak limoiarekin ala beste zerbaitekin nahazten ditugu. Entzun zer, zen? Ijitu bezua egiten hasteko, bai. Gorringoak limoiarekin eta beste zerbaitekin nahazten ditugu. Zerekin? Urunegaz, da azukreaz. Eta azukreaz, zuzen. Esne frigituaren pasta oztu egin zaigu, eta frigitzen hasteko prest gaude. Zer egin behar dugu lehen da bizi? A ber, mesedel perparri. Bai, pasta, esne frigituaren pasta oztu egin zaigu egin da dago. Eta frigitzen hasi behar dugu, baina zein da tartean egin behar den pausoa? Horio egin bidau ondo berotute. Bai. Da. Bai, kutxilloagaz da, arabota bida frigitako. Bai, baina falta zerbait, zer egin behar da?
pastarekin. Pasta horrela botatzen da? Ez, urunetan. Urunetan, zuzen. Da gero, arrotziegaz. Hori da. Almendra tartak zenbat denbora behar du labean? 35. 35 minutu. 20 minututik 35 erabiltzen da. Hori ikusten da, segun labieselako danak ez diziguelak eta... Zuzen. Ipar Ameriketako Errepublikazale alderdiko lehendakaria euskalduna da. Zein probintzitakoa? Ipar Ameriketako Errepublikazale alderdiko lehendakaria euskalduna da. Zein probintzitakoa da? Bizkaia? Ez da Bizkaitarra. Gipuzkoa? Ez. Nafarroa? Ez, Zuberoarra da, bera. Zein euskal aktoreri eman diote orain dela gutxi interpretazioko Goya saria? Euskal aktore bati eman diote Goya saria. Alfredo Landa. Eta azken galdera, Arkupe telesaioaren gaia roka da bai ala ez? Zerra? Arkupe. Roka. Ez da. Eta azken alzela esan dut, baina azken aurrekoa zen, azken galdera, zein telesaioa aurkezten du Pedro Mari Goikoetxeak? Kirol ez kirol. Kirol ez kirol, zuzen. Beraz, guzti hauekin, 7 puxtarri, eta honela bai dagoela empate gori-goria, bai salsa eta bai pikaren artean. Eta orain gazteon txanda da, biok ala biok zenbakiak aukeratu dituzue, eta ez da gaur literatura handirik egongo, beraz, guzti honetan. Edo, bueno, gure lankide batek esaten du, zenbakiekin ere poesia egin ditekela, ikusta zer nolako poesia egiten diguten, bai Inigok eta bai Elik. Denbora. Hirurak benetako poesia, eta 10 puxtarri gehiago salsa taldearentzat. Eli, orain zure txanda. Denbora. Beste 10 puxtarri. Eta orain, zuen txanda, bai Miren eta bai Koikideen txanda. Ikustagun geografian zer modu zabiltzaten. Herri baten izena asmatu behar diguzue. Denbora. Oiartzun. Oiartzun, ala ote? 10 puxtarri! Koikide, zuk ere badakizu beste herri baten izena asmatu behar duzula. Beraz, denbora.
Zaldakizu? Lastima. Plentzia. Eta neur ditzagun orain dardarizoak. Etorren amiren, dardaroskopioa martxan, eta ea 10 puxtarri gehiago lortzea dituzun. Gaurko honetan, zarauztarago retorez ezkigu eta beste 10 puxtarri. Eta orain, koikile, zeure txanda. Lasai, beste aukera baukatu behindik eta. Beste 10 puxtarri! Saltzak guzti honekin 37 puxtarri lortu ditu, eta pikak berriz 27. 10 puxtarrien aldea dago, baina oraindik azken froga geratzen zaigu, eta arnaz pixka tarde zaun. Uda berriak, bazter guztiak, ditu ederki lorez jazten. Egun argia, zora garria, era honetan direla hasten. Zelai handiak, intza bustiak, ederrak zaizkigula agertzen. Orman urria, guri-guria, lurretik ari direla saltzen. Angereziak, gorri-gorriak, arbolako itizkigu ematen. Hemen txoriak, alde txikiak, zioka ari dira kantatzen. Nekazariak, guzti-guztiak, pozaren pozez oi dira aurkitzen. Gauza gokiak, uda berriak, dituelako mundura ekartzen. Egi puru-purua da, jolasean ibiltze hutsak urrea balio duela, eta jokoa ez dela errenta. Baina, harineketan gabiltzanean ederki sartzen da asko eta askotan azukre txontxor bat. Beraz, sariak.
Salsak 38 puxtarri dauzka, pikak 27, 15 puxtarrien aldea, hemen marka lezake zein irabazle eta zein galtzaile, eta gaurko honetan batek botilak ustu egin beharko ditu, bigarrenak bete eta azkenekoak enkortxatu. Suerterik gehien duenak eta azkarren egiten duenak irabaziko du, eta 1, 2 eta rau! Salsa txapeldun gaurkoan ere, eta laugarren aldiz izango ditugu datorren astean gurekin zarauztarrak, eta oso oker espanaiz guztira 157 puxtarrirekin. Salsa taldea zarauztarrak datorren astean ere gurekin. Koikile. Eta lasai haurtxoak, ez da ez egertatzen da. Koikile, bueno, ze gertatuak koikile, hor botilak irekitze horretan, ahul xamar, ez da? Tira, 27 puxtarri baituzue, eta puxtarri moroska bada, apustu egin dezakezu nahi duzuna. Eragin dezagun txirrimitoia. Ez barka, ez da gizte gertatu zeion. Topea jodu, egin ondo, eman. Xoabe, xoabe, xoabe. Gauzatxo bat egingo dut, barka edazue, baina ez dakilen topea jodu eta ze gertatu den. Apustu irabazi bat zenu bezala emango dizugu, ze lehen topea jodu eta bazpare ezpalitz zerbait gertatuko. 27 eta 8 puxtarri gehiago, 35 puxtarri. Eta guzti horiekin, gero zue ikusiko duzu ez sari aukeratzen duzuen, 35 puxtarri horiekin. Orain, bai,
Txirrimiri eta txiribitonen txanda da, baina egia esaten nahi baduzu ez dakit non arraio diren. Juanjo, mesedez, beren etxean begiratuko dugu? Kaixo, txirri! Kaixo, Mirri. Badaki zertan jardun garen! Badaki zertan jardun garen! Zertan! Gambaran egon gaitu! Beira, espaldiko eskutitz kutxunak berrikusten. Bera aldaukak? Tira, Mirri, txiribiton utzi da zuen pakean. Entzun! Nire mirritxo lastana. Ezin izaten dut lo egin, zure argazkia begiratu, eta zure xudurnio borobil gorritxo horretan, musurik eman gabe. Tea, Mirri! Denak zeuskiaz mate minduta. Txiribiton olako aizen. Txiribiton! Zubai gizon bikaina! Zubai gizon erabatekoa! Tiponik ez zaizu falta. Bihotzonik ere ez. Indartsua zara eta sentimentuzkoa batela. Aizue, beste zer eginik ez alduzue, ni hemen lasai nengoen egunkari irakurtzen. Hau bai ederra, mirritxo, potxotxo eta goxotxo. Zein polita! Este bat! Nor da munduko bailasori guapuen, Mirri, nik guztiz maite du dana. Aizue, nek ezaki zertan jardun zereten ganbaran, baina nasketaren bat egiten egongo zineten. Kontxo! Mirritxo maitea. Zu ikusteko dudan irrikia metrotan konparatu eskero, elegoke munduan distantziarik luzera hori dena kokatu alizateko. Zein tontolioak dilen txilimili eta txilibiton hauek. Oraingoan guk ilabaziko dugu, gu izango gara haiek baino. Ez! Zu izango zara, zu. Gule makinatxoalen asmatzailea, enola da? Pilayama, asmazaki Pilayama. Asmazaki Pilayama maltzulolek ez digu makinatxo gehiagolik egin nahi. Oso gaiztoa galela esaten du. Saltako bat emango diogu. Ez, baboa laioa, ez. Baitu egingo dugu. Eta makinatxo modernoago bat egin alaziko diogu. Olira, eta makinatxolekin toltolika lapurtuko diegu. Eta oso aberatsak izango. Izango zala, zu bakarik. Oso ondo, Nikita. Oso zaituztet gogoko nire lagun maiteak. Baina zu, txirri, zu bezalakorik, ez dut sekula inor ezagutu. Hene? Zein artista zaren, txirri? Dena egiten duzu ondo. Denak dakizkizu, denak konpontzen duzu, eta gainera, guapoa zara. Tu, Jontxo? Maite zaitut oso. Zu besarkatu, zure musu eztia jaso, zure besoetan sentitzea da nire irrikirik gozoena. Zure sudur gorri... Ai, bau mirrilena da. Txirri, munduak eman duen artistarik bikainena. Guztirako prest dagoen eta guztiak alaitzen dituen gizon zoragarria. Zenolako hotza egiten duen, Nikito. Bai. Ziula lago, gule makinotxolen asmatzailea. Nola da? Asmazaki Pilayama. Hori da, hemendik ibiltzen dela egunelo. Bai, ziur nago, bai. Prestal daukazu hipnotizatzeko tresna.
Pleiz daukaten lojutxoa. Handatolas mazaki pila jama. Handator, badakizu zel egin behar dugu. Bai? Nik zeozel galdetuko diot. Zeozel? Eta zuk nilatzetik hipnotizatu. Hipnotizatu. Mezautzi, bedelatzi. Ilu, hogeita zazpi. Bedelatzi bide, lau, hogeita amase. Zel oldu da? Zel oldu da? Bai. Holtxe duzu eloju bat. Eloju bat? Nun. Nola eloju bat? Eta zel egiten du eloju batek olelako leku bateta? Ela bat hipnozitatuta. Eta zergatik galdetu dio zoldua, ia agapatu egin gaitu. Baina, aiez! Ai, tontolioli. Olain bilatuko dut. Ean ondagoen. Makinatxoa. Olain nahi dugun lekula joan gaituzke. Nahi dugun lekula. Makinatxo, olek, ez du olaindik ez el konkretulako balio. Gozen plomatzela. Konto zibili, aliskutsu egia da olaindik. Direkzioa desakustatuta dauka. Dilekzioa desakustatuta. Bat, bi eta hiru. Ez du funtzionatu. Eta olain, asmazaki alde egin du. Goazen labolategila. Atxirri! Kartagen eskutitzak lehitzen. Aixak txirri, eskutitz sentimental guzti horiek irakurtzeaz bukatu bezain pronto, dena jaso egin behar duk. Aito duk, narratxa, eta baldarra, eta traketxa. Eta ha! Behin edo behin, pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Behin edo behin, pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Ezin iztu, ene laguntxo, ezin iztu, ene adizkide. Behin edo behin, ikusten baduzu zelaian lore gorria. Behin edo behin, ikusten baduzu zelaian lore gorria. Maite zaztu, ene laguntxo, maite zaztu, ene adizkide. Iluntasun eta ez beharrean itot aurkitzen bazara. Iluntasun eta ez beharrean itot aurkitzen bazara. Ez izutu, ene laguntxo, agia etorriko data. Itxas gaiztoan dijoan txalupak isurtzen duen kemenaz. Itxas gaiztoan dijoan txalupak isurtzen duen kemenaz. Jarra izazu, zeure bidean, jarra izazu ene laguna. Goizeko printzak nabaitu orduko sentitzen baduzu poza. Goizeko printzak nabaitu orduko
Tila, Nikito. Kalta bat idatzi behar duzu. Euskelaz eta galbi-galbi. Kalta bat. Tila. Txili-mili eta txilibitonei. Txili-mili eta txilibitonei. Euskelaz. Euskelaz. Japoiko elesumalen atzeli biniztalitzak enbaxada kultural bat bidaliko duela Euskal Elila. Ondo? Bai. Eta sondikako ailepoltuan toltolikalen teknologia aulelakoia ezagutu nahi izango dutela. Uleltu alduzu? Ez. Ez? Ez! Gonga! Uleltu duzu? Bai. Mirri eta txiribitone ongo altzarete geldirik. Salduzu ikusten egunkaria irakurtzen hain naizela. Testia zuela pakean uste. Oso kontu garrantzitsua baita egunkaria lehitzea. Munduko berri guztia jakiten baitira, eta jende garrantzitsuen kontu guztiak. Oh, señora, favores, txirriña jodute. Xabalduko duzu atea. Ez, mesedez, neronek xabalduko dut. Ene, señora maitea, ez zaite xixatu neroni joango naiz. Zu joan zaite xorduan. Zaudete lasai adiskideak. Ganbaratik nentorrela, nik neronek iriki baita. Txirrik iriki duatea, señora. Postaria zen eta gaurko korreoa zekarki. Postaria zen eta gaurko korreoa zekarren. Ala! Mirrita txiribiton! Begira, Brasiliatik datortigo. Oporretarako erreserba bat bidaltzen digute. Oporretarako? Begira, barka, enizuen ez errezen nahi, sorpresa bat baizen. Sorpresa? Aurten oporretara nola joan enekien eta ez bere idatzi nuen sanazea, ara joatea posibilitzateken eta ara hemen nun datorkigun erreserba. Dana egina dago, beraz, aurtengoan, Brasiliara oporretara! Beste karta, bai? Japoitik datorkigu. Bai, zer? Oporretatik bueltatzean lehituko diagu, horixe! Arrazoia duk, handik etortzean, beraz, orain, zera egin behar dugu, oporretara joeteko prestakuntzak egiten. Horixe! Nikito, olain bai labaziko dugula. Ez dira eskapatuko. Aizu nipongo, nun lapultu duzu abioi politau? Lapultu? Ez! Ez dut lapultu egin baboala joa. Toltolikakin hilabaziko dugun dilualekin elosi dut. Dilua! Inbeltxo fuelteak egin behar dira, iludimene... Gelo telteloiek kalta ez hilakultzeko. Ixo. Mirri, zertarako bastoi, eski eta traste horiek guztiak, Nahi dudalako. Baina zertarako behar ditu, Kontxo? Esalduk esan bada, Basiliarekin elurretara joango ginela. Basiliarekin elurretara? Ez motelez, nik... Brasiliara oporretara esan diat. Besterik ez. Ezer, ezin egin aldezakegu bi gauza batea. Ez, Mirri, ez. Kontuan eduki, eskian eta ibiltzeko, elurra dagoen eta hotza handi egiten duen leku batetara joan beharra dagoela. Eta Brasilian izugarrizko beroa egiten dik. Niri ekipo txuli guzti hau, Jaimek utizidak. Eta erabili egingo diat. Zer biak, txiribiton? Zer? Tolo, botatzeko esaten dik. Abraxe biztonelako kategoriasko eskik ekipoa. Basiliakin elurretara.
Zer dugu, Txiribiton? Martziano bat ikusi duela. Zer? Zer? Iñaki Perurenak botatako puskarra entzun duela. Tira, jakin aldaiteke. Potxolo, jakin aldaiteke. Hor zera, beste hegazkin badatorrela. Beste hegazkin bat? Bai. Gure zentzu berean gainera? Bai. Nortzu izan daitezke? Txikiak, Toxak eta Kendal musean. Direla, nortzu dira ba? Ba, segiak. Kakagurea duten batzu. Hortxatik doaz hain korrika, ea komunen bat aurkitzen ote duten. Baina zertan ari aiz, Mirri? Ez dutela kakagurerik? Zer? Zera, japoniarrak direla? Hemen ere japoniarrak! Gutxien espero dugunean, oe barnean japoniarren bat aurkituko diagu ere. Leku guztietan zeuden, kontxo. Ez da horregatik, Mirri. Kontuan izan, japoniarrak asko direla, bai. Baina horretaz gainera oso bidaizale dira. Eta horre biltzen dira munduko zoko guztietan hemenka guztia harakatzen, eta beren makinekin, argazkamen makinekin guztia erretratatzen. Nik munduko aireportu guztien ikusizkiet. Parisen, Londonen, Tuteran, eta gainea dena ditu berdinak. Begira, agurtu egin gaituzte? Bai, simpatikoak dira beretan japoniarrak, guztiz dira danak atseginak. Denak ez. Nik idotari pongo munduko japoniarrik gaiztoen eta garratzen eta alprogenak ditu. Bai, egia da, hori egia da. Baina beste guztiak, japoniar guztiak, beti dira oso atseginak. Edonon ikusi daitezke beti irri fartsu, beti agur egiten, burua makurtzen, erreberentziak egiten. Badirudi, odolean daramatela, nola bai. Beste guztia bai. Zer, Txiribiton? Zer? Butik egin aseok? Jaime gutzi izkidan traste guztia hauek segatik ez ditudan tortorikatik bera gotatzen? Baina, inbiria jana gota. Txiribiton, horrendik gogoan daukat. Basiliakin elurretara. Datorren astean jarraituko du guzti honek, baina, Koikile, 35 puxtarrei, zer sare aukeratu duzue? Telebista. Telebista? Bai. Oso ederki. Orain laguntza eskatu behar dizut, gure zozketarako. Joan zen astean, etxerako egiten nuen galdera, honako hoxe zen, esaera bat osatzea. Dirua morroirik onena eta... Nagusirik txarrena. Noski, erantzun zuzena horixe zen, eta guztion artean zozketatxoa. Aukera itzazuko ikire, 3 postale. Xeri lasai, 3 hauetatik zein izango da lehenengoa, hau izango da lehenengoa. Olatz alegitarrari irrati kaset bikain bat, eta beste guztioi liburua, Jaurlaritzak ematen dituen liburuak oparituko dizkizu besteak, Oiana Lazkaogarra eta Lizartzatik idazten duen Ander Olaetxerentzat. Eta aste honetako galdera oso erraza izanen da. Gaur gure programan kantari bat egon da. Zer izena du kantari horrek? Erresa ez da, erantzunak Don Kikilikon, 6-2-5 posta gutxatila Donostiara. Lehen bailen, zein kantari egon da gaur Don Kikilikonen? Koikile, oraindik tximuen jokuan jokatu behar duzu? 6 azkar demonio, tximu saltarien jokua. Listo, hasi! Itzazu guztiak lehen aita, urrengoa umea irugarren ama, jaurtizazu, zuk nahian baitan biz, zintzilikaz ez bada jokua,
Bene. Gaur jokuetan benetako suerte kaskarra daukazu, ezta? Bueno, tira, guztiontzat honelako joku bana emango dizugu, eta bat sartzearren, honelako xe bat. Baina nik uste beste bana ere eman behar geniekela, ezta? Noski, venga, tori, horrelaxe. Dondon Kikilikoneko oroitzapen bikain bat izan dezazuen, eta nahi duzuen arte ondo segi. Eta zuei, bagizue berdin, ondo izan, datorren astean guztiokin Dondon Kikilikonen.